Kanpaina kaleko ekintza bat da. Hain zuzen ere, udalerrian bizikletak aparkatzeko tokietan 4 vinilo ipintzea datza. Uztai kuaderno baten orriak izango dira. Eta horietan, genero indarkeriari buruzko hitzaldi batean ikasle batzuek hartu ahal izango dituzten apunteak irakurri ahal izango dira. Esaldiak euskaraz eta gaztelaniaz egongo dira. Esaldiek genero indarkeriari buruzko informazioa azalduko dute eta nabarmenduko dute kolektibo batzuek genero indarkeriantzat eta kaltegarritzak hartzen ez duten hainbat ideia esate baterako kontrola bikotean. Horiei aurre egiteko proposamenak eta irtenbide egokiak ere aipatzen dira viniloetan. Interes, telefono zenbakiekin eta hashtag batzuekin. Viniloek uda osoan irautea espero da. Gure konpromisoa hau da. Giza eskubideen urraketa diren emakumeenganako indarkeria guztiak desagertzearen dituen gizarte bat eraikitzeko udalak duen konpromisoa indartuz. Uste dugu vinilo hauen presentziak konpromisoa gogoraratzeko balio duela. Eta baita garai honetan udalerriko auzoetan ospatzen diren jaietako eraso sexisten kontrako mezu argia ere.